Kaixo, gaur ikusiko deguna izango da Henryren saiakuntza. Esan behar dizuedan lehendabiziko gauza da Henry eta Faraday, bata Inglaterran Faraday eta Henry estatu batuetan, iritsi zirela indar elektroeragilearen adierazpen berberera nolabait kasi-kasi momentu berean, bakoitza bere bidetik. Gau, Henryren saiakuntza da ikusiko deguna, ja Faraday dena ezagutzen dugu, eta orain Henryrekin jungo gara. Orduan, bueno, nago liburuaren 200. orrialdean. Bat bost puntuan, Henryren saiakuntza edo higidurako indar elektroeragilea. Orduan, Henryk zer egin zuen? Begiratzen dugu hemen, eta daukaguna da olako barra bat, bai, eta eremu magnetikoa sartzen da, eta hemen imaginatu barra hau daukagula, bai? Orduan, barra hau mugitzen ari da areaka. Barra metalikoa da, beraz, barruan badaude hainbat elektroi. Dakigun bezala, mugitzen direnak elektroiak dira, orduan zer gertatuko da? Demagun hemen elektroi bat daukagula, bai? Orduan, mugitzen ari da areaka. Hau litzateke elektroiaren abiadura, eta eremu magnetikoa sartzen da. Eta hau litzateke eremu magnetikoa eta sartzen da, bai? Orduan, hemen daukagu karga bat mugimenduan eremu magnetiko baten barruan. Gogoratzen baldin baduzue, Lorentzen adierazpena izango da karga bider bere abiadura, biderkadura vektoriala berekin, bai? Beraz, V bider B, kasu honetan, izango litzateke plus J, baina elektroia denez, karga negatiboa daukanez, jasaten duen indarra urdina izango da, bai? Elektroia oneaka mugituko da. Elektroi hori mugituko da oneaka, gure elektroia, eta hemen karga negatiboa pilatzen da. Esan nahi du beste aldean karga negatiboren falta dagoela, orduan karga positibo, bai, izango genuke. Zer gertatzen da, elektroiak joten direla mugitzen, eta modu honretan sortzen da bi puntu hauen arteko, bai, potentzial diferentzia bat. Eta eraberean sortzen da eremu elektriko bat. Eremu elektrikoa izango da horrelakoa, gogoratu beti positibotatik negatibotara juten zela. Elektroien mugimendua ematen da indar magnetikoa, indar elektrikoa gainditzen duen bitartean, baina iritsiko da momentu bat nun indar magnetikoa eta indar elektrikoa berdinduko diren. Orduan momentu horretan orekatuta daukagu. Hemen, adierazpen hauetan, bai, ikusten dugu indar magnetikoa zenbatekoa den eta abar, kontuan hartu minus E jartzen duenean E honen barruan ez dago ikur negatiboa. Ados, minus E da guztira minus 1,6 bideramar ber minus emeretzi kulom. Hau da, E hemen positibo bezala hartuta dago eta horregatik jartzen diote minus ikur hori. Ados? Bale, orduan, kalkulatu dugu indar magnetiko hori eta esan degun bezala iristen da momentu bat nun orekatuta dagoen. Eta puntu horretan, gertatzen dena da indar magnetikoa eta elektrikoen batuketa zero dela oreka. Horrek esan nahi du bien moduloak berdinak direla, bai? Gogoratzen duzue. Orduan, oreka ematen denean, biak berdintzen baditugu, lortzen deguna da posible daukagula kalkulatzea sortzen den eremu elektrikoa izango dela abiadura, hau da, barraren abiadura, bider eremu magnetikoa. Hau izango da bere moduloa. Norantzkoa ikusteko, begiratzen dugu nola banatzen diren kargak. Bestetik, gogoratzen baldin baduzue, baldin badaukagu olako eremu elektriko konstante bat, posible daukagu bi puntu hauen arteko potentzial diferentzia kalkulatzea, bai? Gogoratzen duzue, eremu elektriko konstante edo uniformea zenean, daukagu epsilon, hau da, bi puntu hauen arteko potentzial diferentzia, izango litzateke indar elektroeragilea. Modu horretan,
posible daukagu kalkulatzea zenbatekoa izango den indar elektroeragilea, bale? Izango dela abiadura, barraren abiadura, bider eremuaren intentsitatea, bider barraren luzera. Bale, hemen truko bat, gogoratzeko adierazpen hau, nahi baduzu, eh? Indar elektroeragilea esan dezakegu dela voluble. Orain arte, aztertu dugu, barra honi ze gertatzen zitzaion. Orain, hemen daukagu potentzial diferentzia. Orduan, ze uste duzue, lotuko bagenitu bi ertzauek eroale batez, posible litzateke hemen korronte elektrikoa ematea? Segurazki bai, ez? Orduan, hori izan zen, urrengo pausua. Bale? Eta hori daukagu hemen. Orduan, horretarako zer egiten da? Jartzen da, barra hau, U metalesko ari batekin egindako U baten gainean, hau areaka mugitzerakoan, hau metalikoa denez, ba posible izango litzateke hemen korrontea ematea. Korronte horren noranzkoa ikusteko, badaukagu hainbat modu. Bata da, begiratzea hemen polaritate hau. Hau da, hemen daukagu negatiboa eta positiboa. Ari honetan, emango den korrontearen intentsitatea adierazteko, ba izango da gogoratu beti positibotik negatibora. Gogoratu beti, suposatzen dugu karga positiboak mugitzen direla. Jakinda, elektroiak direla mugitzen direnak. Kasu honetan, noranzkoa intentsitatea jungo litzateke horrela. Erlojuaren orratzen kontra. Hori da modu bat ikusteko, kargak nola dauden banatuta. Bigarrena da, beti bezala aztertzea nola aldatzen den fluxua. Ordan horretarako hartzen dugu gainazalau eta mugitzen ari da areaka. Fluxuaren ikurra izango da positibo ala negatibo. Azalera identifikatzeko egiten baldin badegu erlojuaren orratzen kontra, S-vektorea goruntz jungo litzateke eta orduan fluxua kalkulatzerakoan negatiboa litzateke. Honeaka mugitzen ari denez fluxu hori handiagotzen ari da. Kontuz, handiagotzen ari da balio absolutuan. Zeren, begiratzen baldin badegu hasierakoa imaginatu dela minus bi, bukaerakoa edo mendi dagoenean izango da minus lau. Baina aldaketa hori hartzen baldin baditugu ikurrak negatiboa da. Baina guk balio absolutuari erreparatzen diogu. Zein izango da korronte induzituaren noranzkoa? Korronte bera sortu duen kausari kontra egiten diona. Orduan, kausa da beraka doan eremu magnetiko hau, orduan korronteak egingo duena izango da sortzea korronte bat nun eragindako eremu magnetikoa gorantz doan, beraz horrelaka. Berriz ere, kargarekin ikusi dugun bezalakoa da. Bai? Orduan, hori da ikusteko nola den noranzkoa ta guzti hori. Horretaz gain, sortu da korrontea, bai, hemen geneukan positibo, negatibo, eta egiten zuen horrela. Ze gertatzen da, hau, eroale hau, eremu magnetiko baten barruan sartuta dago, eta hemen daukagu intentsitate bat. Eta honek jasango du eremuaren indarra. Nola kalkulatzen dugu? Ba, gogoratu, egiten degula, F izango da. Intentsitatea, bider honen luzera, bider eremu magnetikoa. Adierazpen honen arabera, bai? I bider L, bider B. L doa horrela, B dela gure eremua doa horreaka, orduan egiten degunean L bider B egiten du honela. Berriz ere korrontea bera sortu duen kausari kontra egiten dio. Guzti hori daukazue hemen azalduta eta azkenean iristen gara Faradayren legea. Gogoratu, positiboa baldin bada, esan nahi du korronte elektrikoa sortu dela ese definitzeko erabili dugun noranzkoan, adibidez, horrela. Eta negatiboa baldin bada, esan nahi du kontrakoan guk erabili duguna esera hau. Orduan, positiboa denez, esan nahi du intentsitatea ere horrelakoa dela. Izango balitz negatiboa guk horrela definitu dugunez, esan nahiko luke horrela dela induzituriko intentsitatea. Zuek begiratu hirugarren adibide hau. Hemen egiten dutena da guk teorian ikusi duguna, baina hemen suposatzen dutena da barra hau eskuinera mugitu beharrean ezkerretara mugitzen dela.
¿vale? Eta ikusiko duzue, logikoki, indar elektroeragilea, hemen teorian ikusi baldin badegu horrelakoa zela, areaka mugitzen zenean, logikoki, ondorioztatuko dugu, areaka mugitzen denean, sortuko den korronte induzituaren intentsitatea kontrakoa izango dela. Bale, zuek begiratu. Eta edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi, erantzungo dizuet. Gero arte!